Venga. Niti, gurutzi atzerra seito eta biso, mano-manoa, Gartu zase hor, garda botella eta guzti. Bitu! Terditas vietnamitas egin jorrasi, Antzakamuturre, que bonito. Bueno, venga, tor gainera, A ver, tapa, Bai, txoin. Ja. Are txabaletarrentzako mesua dau. Ez dakit gogoan izango duzuen, iaskoto beran onprudentzio piperra huts jaunak emandako sententzia. Baina ez duzue oraindik bete. Sinvergüenzas, lotzako barrigien! Honako hau esan zuen zehazki. Herriko araba ibilbideari izen aldatu eta eskoriatzako ibilbidea jartzea. Itxo bien, tapa. Horretaz aparte, 2015ko San Pedro egunean, lekutan dago 2015ko San Pedro eguna. Ekitaldi ofizial bat antolatu eta eskoriatzako bandera jarri beharreko dute Kurtzebarriko gurutzearen puntan. Ondo altu gainera, Ondo ikusi da izen Hori. Atxagara. Eibaz, tapa, hau? Metitxu! Korriko zaitu. Bai? Atxabaltako kabinien! Bai? Hau da? Atxabaltarra! Urten kabinetik zabitu Kurtzebarrira! Listos barriro gurutzik ikusiko! Ze? Zela?